kili eta euskaraz ibili. Barruan duzun hori ez dutzi geldiri. Zerbait berezia sentitu nahi du, gauza bera sentidezak ez duzu, hainbeste gustatzen zaizkizun gauzak. Belarira kontatuko dizkizu, zergatik ez hasi jola esonekin. Gustora egingo nuke zurekin, zerbait egin beharko genuke bai. Konpartitzen ditu. Gure arrazolarriena da lehen aurrezkuntza beste lekun batean zegoen kokatuta, baina elurte bat izana, zapaia erori zen lurrera, eta azkenean aurrezkuntza guztia gora igo behar izan genuen. Eta azkenean genituen beste gela batzuk erabili izan behar genituen umeak sartzeko. Eta egia da orain arazoak ditugula leku aldetik eta bai aksibilitate aldetik. Eta gure erronka hori da, beste leku bat lortzea, bai laguntzekin, segu bakarrik ezin dugu, eta horretarako gaude udaletzearekin hitz egiten, gobernuarekin, eta ikusiko dugu ea nola galditzen den, baina guk uste dut intentzio onak daudela, eta ikusiko dugu ea zerretatzen. Eta ikusi genuen lehen horrek oso ondo adierazten zuela bai gure herriaren egoera eta baita Euskal Herriko beste zenbait lekutako egoera. Hau da, Euskaldun kopurua handitzen ari dela nabarmenki azken urte hauetan, baina Euskararen hizkuntzaren erabilera ordea ez dagoela abiadura berean, eta nolabait hori azpimarratu nahi genuen, ez? Hau da, gure hizkuntza erabiltzea gugan sortu behar duen zirrara kilima hori eta gonbite bat jakitetik erabiltzera pasatzeko, ez? Goizero, etxera itortzian, multzo bidurtzen naiz, amaikak bider, nago egon gila. Krema eman dugu etxean. Krema pila bat, zura eta denetatik ekarri dugu. Edaria, aske, pasatuta gatoz. Urtero etortzen gara, araba euskarazera, azkenean araba da, esaten dela, hermanita pobre edo Gipuzkoan da Bizkaian asko jende gehiago elkartzen da, eta araba apoiatu egin beharko dugu. Beharrezkoa da jendi etortie araba euskaraz. Bai. Nik beti esaten dut, eta hau ere kontutan hartzekoa da Araban, gure seme alabak direla azken finean Euskaldun zaharrak, ze jaio zirenetik euskeraz ikasi, euskeraz egin, etxean, toki guztietan, eta orduan Euskaldun zaharrak dira. Gu berriz Euskaldun berria ginen. Zuen lagun artien euskaraz eitzen duzue? Bai, lagun gehienekin bai, eta etxean ere euskaraz hitz egiten dugu, eta txikitan etortzen ginen gurasoekin, eta orain ja lagunekin, baina bai, normalan etortzen gara. Pare bat aramaskigu etortzen, lasai, kontzertuak ikustera eta ondo pasatzera. Musikaren errotik sortutakoa, azaldu ezinezko sentimendua, musikaren itzalean dantzalekua, musikaren doinua. Eta Iaraldeako araba euskaraz honetan, araba herri osako taldia ere, prest, ointxe momentuan, igotzeko holtzara. Bai, lehenengo aldi, bigarren aldiz araba euskara zen, lehenengoa izan genuen dela 4 urte o 5 gure zonaldean, eta zonalde honetan lehenengo aldiz araba euskara baten, eta guretzako kriston ilusioa egin zigun, hori esan zigutenean, eta guztia ematera, ointxe joko dugu eta guztia ematera. Zer eskeniko duzue, ohikoa da gauean izatea kontzertua, baina gaurkoan gaina goiz eta eguzki. Bai, arraro egingo da, beti esaten dugu, Gabon ez dakiz zerta, orain ze, egunon, ez dakit, pixkat arraro geldituko da, baina... Etorri gara holan alabekin, alabaek etorri nahi zutelako, eta orduan hori, pixkatolan konpainia egitera, alabaek eta joan behar dute kontzertua ikustera, uste ETS edo, ez da gitze horretan den, 4:30 aldera,
Eta, bueno, Zuek horregatik... amendik begira alabari bilko sarie, vigiletan apurtze. Ez. Esan digute ez. Hombre, gu igual bai, eskutuka ez dakit nola, vigilatu behar, baina, bueno, bai, esan digute ez. Ez vigilatzeko, ez zaintzeko. Bai. Zuzen, gure alabak. A ber, esan duzkue, kontzertuetan zau zienien, gurasoak hemendik goitzik begire egongo diela, aia zerritzen duzu. Zein kontzertutara joango sarie? ETS. Bai. Edan ez dugu etxe edango, ez? Vale. Vale.